Kontexu. Gabon, Euskal Herria! Kaixo. Zelan? Ondo. Oso ondo. Sorpresa. Sorpresa! Bai, Bueltan da. Bueltan da. Banekin. zer mozta Oso ondo, aspaldiko. Gabonetan gauz. Gogoakin bai. Bai, Bai. ze plan gabonetarako? Eski nira kiston gogoa, baina gori izango betiko berdina, Bai. Bazkari familiarrak. Hori da, opariak, zeskatu zue. Zer berezia edo, espeziala? Ke ba? Mobileko kargadore bat. Guau, aingeru, te has salido. Bai. Zuiz bai. eskatezu. Kolonia, Hau, ja, hau, hau. gaztau jatalako. Amor. Julenenik ere! Ba, da nik erabiltiotena, beti. Enekin! Zer da zure lehenengo aldie? Bai! Nire gaztabia eta botea, eta esan dut, bueno, ba, olentxerotarako, pues, berri bat. Eta libururen bat edo igual. Ez dakit. Nik asko batzuk. Oain, esan dezutela kolonia, no viene a cuento baina lehen, no? Sartu da liburutegian. Gu baino gazteagoa zan, neska bat, con olor... ¿Ezaguna? Ez, con olor a Chanel número 5. Hori da superfuerte, no? Bai, no? Erabili ez noiz bai. Barkatu. Ez dakit zein dan bez, De Chanel. señora. Bai, No. Oso Número famatu. cinco. Hori izan Marilyn Monroe erabiltzen zuna. Bai, edo. bai izango da. Mitu. Bai, tximaz, Huele a prehistoria. Ba, pixka. Bai, Bueno. Eta zergaitik gauz gaur, iten hemen. bueno, Anima guarelako, ez? Claro, urtea ondo Bai. bukatzeko. Hori da. Opari Ez da beharra bezala. arrazoirik. hori da, Eta irikitzeko sekzio berri bat. hori da. Izango dela? Christmas, gabonak. Hori da. Feliz nebede. Alaken. Alaken. Ala, piko la tumba. Bai, Zein da zuen gabon kanta guztokona? Nik ez daugat. Oi. Zu bai. Ez dakite. Pues ez dakit. Ator nik uste ni oso Bai, tradizional. edo. Jo. Bastante simple, eh? Bueno, baina batzutan ez duzu zertan aldatu behar. Ez, niri ene kantana. Hori, Zein? ole olentzero, ole olentzero. Izaro kata du diskoa. Bai, Olentzerona. olentzero, olentzero. Holan, hiru minutu. Bai, totalmente. Mariaren aneko nada, Maria Carellena. Hori? Zein, mitika? Mitikoa. Ah, All I Want for Christmas. Gero egintzula remix Easy. bat Is Justin you. Bieberrekin. bai, Bai. bai, oso ona. Ostia, ez que nik uste nun galdera en plan euskal kanten inguruan horretik esan dut ator. Hori bai. Bueno, baina aparte, Ba, esan beharra dekot, popurri. Justin Bieberren diskoa, dela brutala. Ez inoiz Justin Bieber. Atera du? Bieber. Ez, baina, igual oindala 10 urte. Brutala. Bieber zinan? Billy Ber zinan? Ez, baina hori, el Bai, ez de inoiz entzun. Mistletoe eta horriek, Ah, zean da. ez dut inez It's the entzun. most beautiful time of the year. Bueno, ja. Bueno, listo. Bai. Ba, bere diskoa da oso ona, eta hor da Maria Carellena. Hmm. Ba, erruen sartute. Vale, ointzen gogune zer da? Ingogu rap, Konteixu rap. 2008-lako rapa. Zeri buruz? Pupurri. Popurri. Porri. Danetarik. Gure urtea zena joan dan, Orokorrian zena junden, sozialki, bai? eta... Sozialki. Bai, ez? Oso Bai. ondo. Testu inguruan, globalizazioa... Vale, urtarria. Ze pasten da urtarrian? Ongi etorria 2008 labari. Hori da, bai. Eta, Non jan zinuten matzak? Etxian, amonen etxian. Ete Mai azpian edo zeo zer? Ez. ez. Ba, igual aurten, inbarko dugu. Itzugin dezu noiz bai? Ez. Seguro. Barko gani experimento zerbait. Bai, aurten inbago zeo zer dizberdine. Ez? Dena gorri ez. Jantzitzen, nik uste bai jantzuna zure gorria. Bai. Barko erropa. No venía Nik nada ez. cuento, baina bueno. Ez dute esaten Nik horiak ez. ekartze dula dirua edo lako Horia. Hau inbiniko naz burutik edo. Bai, Ezagite. Dotore juten zate jantzita? Pijaman. bai. Ia da. Taleko arropa. Bai, normala. Ez? Zuok? Gero jaurtitan bazara, bai, ja prestako zara, baino baina... normale, bai. Bestea da. Ezagit. Bueno, urtarrian, Urtarian ze gehiago. gu joan ginen Sevillara. Egia da, Hori da, kontatu. egin egun trip. Trip after exams. Hori da. Eta oso ondo. Aurten antolatu oso ez zer. Ez. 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 Egin Somos genuen Sevillan. total immersion Andaluziara.
kultura andaluza. Ego Nola? ginean tocando las palmas. Hori da. Brutala, Abeste. Polita. Bai, Bai, oso ez? polita, Ez dut nigo oso polita asko dela. gustabieta. Kontatu zuta naranjak, la fruta tropical. A ber. Zuza Sevillera te ikustuzuz laranjak. Ubirileko guztietan, baina ez Bai. dauz hartu, en plan dauz naranjak, fruta, naranja, arbolean. Bai. Eta nik esanen, alko daian, ez? Edo noenak dire, igual ez. Bueno, egon ginen, Galetxearenak. ginen tur bat. Aha. Eta ni joan nintzen, gian gana. Eta zautzeten, en plan, aldire jan, tal, ze ikuste dute hor dauzela, baina inok ez dauz hartzean, para algo seria. Eta dinozte, bai, aldozuz jan, baina dauz nahiko, zesan, kasi Garratza, edo, garratza edo. Eta, zanen, bueno, baina aldire hartu, ez? Da, bai, bueno, hartu gino zen. Bueno, esan behar da, pasatzen nula, lau egun, esaten, nik naranja bat probatu nahi dut, pasatu ginen bakoitzan, arbol baten ondote. Bueno, baina azkena hartu nagoen. Bai. Goze egon zan. Bai, hain geru. Neri ez Zan- zitzaiten bate gustatu. Zeta No ponetzikan. exageraus. Txarra. Naranja? Ez zitzaion inore apurtu bet, gustatu. Garatza. Bakarrik. Limoi moduen edo, Mikatza. ez? Bai, hori da. Bai. Ta zuri ez. Bueno, bueno, mesoneri, bezinori. Pues, Es que... qué poco gusto, Qué poco gusto. Ya te digo. Osea, Monika Limon, Monika Naranjo. Anunzio horretaz gogoratzen zeate? Izan superrona. Zer Zan zan? Sandy o zertzan, bebida bat o zerbeza bat zela, Ah. Sandy Limon, eta gertzen Monika Naranjo, eta esaten zuten Monika Limon, Monika Naranjo. Monika Limon, Monika Naranjo. Bako batzen zea hortaz. Ez dakit. Sin más, barkatu. Vale. Otzaian. No argazki ikusten. Otzaian. Otsaian, Ese bez. Hemendeko tiruren ere Horretzen urteak. izan- junginen gazteize jolazta futbolea. Egia. Hostia, nire ongorrotatu nahi pude ser. Ze ona. Irabazi ginun. Jolaztu gunun lehenbizi, urrian. Hori. Junginen. Ni pasunun? Pipa. Bai, pipa, hori da. Siopariak eukizten dituzten gainera. Bai. Bokata eta jarri. KitKat. Eta KitKat. Eta kamiseta. Kantinplora. Be bai. Ez que nola kejatuko Egia. Nola kexatuko Ez. zarete? Haukin guzen lau partidu. Eta irabazi ginuen danak. Edo hiru edo. Irabazitzen dituzten, porque ni hor neon. Bai. Zuko bai. Hori, Enekin atuz zinan handikan. pitxitxi. Karo. Ai, ama, Osea, zu zure belaunekin. Benetan. Bueno. Gaixo. Bueno. Gaixua. Ni Horror. pasunun gaizki. Baina ze pasatze, eske ninez kirol zalea, futbol zalea. Ordun, gero irabaz genuen, torrik esan nahizun, jun bat izan ginela, otxaian, gazteizea, jolastea, ezakizenen kontra. Bai. Egiten zuen hotza. Hango- Iten zuen hotza, ai ama. Bai. Fatal. Zu, ze zinen zu? Ni nintzen gerentea Ez. Delegau. Delegau. delegatuan izan. Eta zu entrenatzaile. Bai, porque nik ez nahi jolastu. Hori osa kontatu behar Ata nintzen gero, entzulei zinatela zenbat zinaten ekipoan. Ez dakit. 15. Bai. 15 edola. Baina, klaro, ez duk bakarrekan zen egiten niztein ostian nintzen. Eta jendeak ez zuen ulertu zeban esken ekipo bat entzagon mutil bat, bakeroekin, plumi batekin, eta bokadillo bat jate, porque nik ere bokadillo eskatu nun. Hombre. No voy a ser. Claro. Eta nun ez zer egin. Zeu zaiten zuen. Ez. Ni pasaron partidu guztia, ni nezatako, ata nintzen. Bai, eskenean bai. Nik uste gaietz. Zu ona, Ostia, zu zinen superona, Bueno. Sin más. Gero egin genuen fiesta, pijama party gure etxean. Egia da. Ez urten ginen. Ez, hau beste egun batean, Ah, vale. Iruneren urtetan. Ah, bai. Barkatu. Egin genuen, Molestu nahi esate. bueno, ondo. Barkatu. Zorenak irune. Pijama party, Hori da. antolatu genuen kriston festa, Bai. Bai. sorpresa pilatekin, trivialta denen genuen. Egia! Bai. Zu pikatu zinen Hori pijama. gozan oso Hostia, guai, bai, irabazien bai. hauen. Hombre, como pa no. Bai. Osea, Hombre. jartzen zenun hor interrupturat, vamos. Oma, bada jolas bat, bai irabaztera. Claro, baiet. Mentalidad de tiburón. Hori beti. Eta gero, martxoan. Ze pasatzen martxoan? Eta zer Martxoan gertatu, ez? igual, zebez. Apirilan atletikek irabazi zauela Ta kopa, joan ginen. errege Madre kopa. Egon ginen hor goizean, honik dire giputziek, paponerren Baino? konteksto. Baino, hor txagon ginen. Claro. Zu zenbat egon zinen? Pila Ni egon bat. nintzen zurekin Bai. goizeko amaiketatik. Bai, Hostia. goizeko maiketatik. Hartu genula Jebi, bokadillo bat tortillan hemen kafetegian, da ja, eguardirako zegoen húmedo. Osa, zegoen bokata hori, en plan diblu. Pues ni...
Eguzkitan. Bai. Bai. Nik nula, eguzkitako krema baino, arpegiko orduen zen horrela. Ez, baina Buah, ondo zima jende. pasa ginen. Bai, Bai, sí, ondo. izan zen bastante ikusgarri, Planazo izan zen. Kurioso. Zenba jende zegoen. Jende Bai. pilatza. Zenba jende zegoen. Baina, nik ondo pasan nuen, Bai, Super ondo bai, pasan nuen. bai. Gero ja horritxo egiten diputazioan beraiei hor ja Horria etxera. pixkat etxea, Bai, ze, bueno, esan behar da diputazioan egin zigula anketan pixa, ezak gizon bat ematen batzan. Ai, ama. Txakur bat bezala, Egia, esaskun. ¿Os te importa que me aquí? guginan mango baten azpian, o Massimo Dutti baten azpian. Eta genekan ondoan aitona bat, eta beste aldean zegoen pertsona bat pixa egiten. Pss. Eta gero ja bigarrenari esatzegun ez no, esautzen. Hombre, eski. Hombre, komun publiko alboko baten zen horrek. Ja. Osea, Noiz ez, eta korrika noiz izan zen? Martxoan edo apirilan? igual martxoan izan zen, eta guk pasa dugu... Ah, bale, martxoan korrika. Bueno, igual ez. Bueno, ze euskaldun txarrak. Bi eta Nik bitako esate batian. eta martxoan izan zela. Pues puede ser. Ez azkazu argazkiak. Ez, otxaila, Ba, ni pasu nuen superrondo, bai. Korrikan. Geo ginen Nik supermerkatuak. lekukoara naben. Egia Egia da. da. Ikusten genuen pila bat direkton korrika hori, Bai, errepikatuko zenun. Bai. Bai. Zenba. 2 urtez jarraian, eroan dut. Ah, hemen. Ba, hirugarren. Martxoak hogei, bai, Martxoak martxoak. Egin Bai, genuen bai. korrika Deuston eta Egia. Bilboko zazpikaletan. Egie. Bai, Ostia, bai. nahi nikatu nintzen pila bat, Neri emantzian asmak, por todos laus. Eta Pero gero, eta gero ikusi nizuen. Gero, bai, bueno, jarraitzeko maiatzan ja klaseak amaitu ginen zen. bai, Azterketa eta gero. Free. Eta martxoan kontexu hasi zen. egia da. Eta guzan? Martxoan hasi Amaika zen. lehenengoa publikatu genuen. Ostras. Osea, Ostras. Bai, hemendikan muxu bat guztiei. Entzun gaitu zen guztiei. Hemen jarraitzen badozu lehenengo egunetik, oletu. Hori da, Un polboroi kiss. bat zuretzat. pimba zuretzat. Bale, azterketak amaitu, tal, eta hor despedidu ginen, ez? Ah, Bai. gero joan ginen Donostira. Egia da. Entendin grazia, porque esaten dena, abiertamente, integun guztia. Baina ez Ezin daude... esan. Bai, hombre, Ah, ez, vale, ez, vale, Ja, vale. konfiantzan gaude, hemen. hori, Gero, uda bakoitza bere... Bai, bai. zu kamina Santiago entzen nun. Bai, nik bai, zuok? Ni jo nintzen Parisean, nera marekin, hori justo da. Olimpiar joko baino astebeteren nago. Ah, Kurioso, eta segon dena itxia eta hola, Bai. baino polita, guai. Eta gero Guai. nire herrira jo nintzen. Nego nintzen lanean, praktiketan, baina izan zen oso esperientzia ona. Gero, Egon amaitu ginen- zan uda. Aste nagusin, Agia, egon ginen, egia. eta gero zurekin aste nagusin, bai. Egia da, Bi aste nagusitan. egia da. Donosti eta Bilbo. Bai. Bueno, horreri buruz hitz egitegu lehenengo kapitulan, así que Bai. ez behar entzun, joan. Hori da. Gero, Gero hasi zen kurtsoa. bai, Bai. ni Bartzelonan, eta zuok Bai. hemen. Hori da. Sin pocas novedades. Bai, Eski nik sentitzen dut, ez Zer? dela ezer gertatu, eta ez dela, osea, ez da ezer gertatu. Ez. Osea, klaseak, pues vale. Osea, ez dakit, sentitzen como que ez ditugu izan klaseak. Barcelona jo ginen. Ah, bai, koño, bai. Bai, itxen, Jo kurso ginen- hasera. Ah, barkatu. iraila. Spoiler. Ia. Hori, osea, zuei ez zaizu oso azkar pasa kurso. Oso, Bai, oso azkar. oingoa bai. Baina niri beti, oingo 3 urteak, en plan, honik 3 edo 4, zer di, 4 Bai. hilabete. Lau Pasita- Asko ze azkarrago. Oso harin, eta Bai. gero urrengoa, Bai. Bigarren Boa. kuatroko, Aldapa gora. Oso aldapa gora. martxoa, otxaila, horrek en plan. Azten zara klaseak, ja, urtarrian edo otxailan, eta indu suspio bat gauza, ikasi, azterketak, eta ondino ez baitu urtarria. Hori egia. Eta zauz horren, en plan, Luze, bai. Bai. buah. Bai, bai. Eta ez den genuen urrian goiatz, esan zezen. Jo ginen Barcelonara, Julene Julene bizitutzera, Aha, pasa genuen superrondo. Bai. super rondo. Bai, basatu genuen pila bat, ibili ginen pila bat, egin zuen superrona. Jan genuen hamburguesa. Hostia, eta Guau. ikusi genuen Desfile... boliviar batzuna. Bai. Bai, esan Batzuna, azkenean latino milaka. guztiena edo. Es que jartzezun bolivianos por la hispanidad. Ez a que todo zen esto. izan egunan. Kontestuan gartzeko. Eta hori, baina look batzuk nahiko onak, musika ona, Kriston pila ambiente zien. ona, bai. Kriston pila. Esteko guz bideoak. Ez dakit.
Igual, bai, mozait. Jarriko ditugu. Bai, Bai, ajuntamos idea. hori da. Eta zer gehiago? Ez que jazta. Gero Hori ja, ginen. azaroa. Barriro azaroa... Azaroan zerbait hola berezi. Ez. Joa, que triste. Jo, benetan. Jesus. Nire lagunek etorri zirela. Nira, esan zazu, esan da. Bai, Ondo. Bartzelonara oso ondo. Ginen rasmatasera Halloweenean. Eta ondo. Ah, bueno, urria esan ondino, karo. Bueno, hortxe. Bat, 31, bat, 2, 3. Ta Oso ondo, ondo. rasmataz. Bai, bueno, giri asko, Bai, Mozoratu behar zineten? Bueno, jentea joan zan. Eta zuek? Gu ez. Ah. Ez. Bueno. Baina oso ondo pasau ginen. Azaroan zingen. azaroan ez erraz, no? Azaroan superazkak pasa zait. Azkarregi. Ja, Bai. azaroa. Bueno, ni buelta honintzen boda bat aukin hauelako. Egia da. Eta hori. Ona boda. Bai, oso ona. Bodo herrio. Bai. Buah. Guai, oso guai. Eta hori, eta gero abendua, Junien durango gazokara. egia da. Ah, kontau. Ba, super Bueno, ondo. eskatu neuntzien, bideo bat. Grabaos auriela de Strangis. Tia, zer lotxa. Oie. Zeintzan, etxepe. Gizarekin, ez genik ez zeintzen. Nik esan nion, Horrik, bidali zineten bideoa. Bai, nik esan nion, nik usta dutela, baina hortxe zeurako. Ez que Kamalakia segon zan. Ah, hori Bai, zan. hori zan. Pues esenekin. Nik ere ez. Jutegia. Kriston kola zeon, sartzen gazkenan nik enoinare inoiz ikusi kola Ah, bat. kola Durangon, sartzeko. Kola Bai. zeon sartzeko, bai. Eta ondoko Ostras. kola Nik fuese las peio rojas. reparaz. Peio reparaz Zen, filmatzen. sina Iaia berbatzen. kola hortan jarri ginen, imaginatu, kola hortan jartzen gehala. Eskola asko goten da peio reparaz, ETS. ETS, eta gero ez egon xune. Ta Be bai, zegoen- kola. Bai. Ostras. Zegon kapitulu guztietan aipatzen daguna, a punto, Ese punto. Alexardui. efectivamente. Egon zan? Bai. Eta, bueno, biru pertsona bazuzkan Upa! itxoiten. Bazitu, ne? Bitu. Familiak, Bai. Ah. familiak puntu setzegoen gehiago. Bai, super ondo, jende pila zeon, baina guai. Ta gero, bazkaldu genuen. Teta. Osea, Xolomo piper. Bokata bat. Non. Porque gaztetzekan. ba, nun baiten taberna batien, lekua zeon lekua. Baina hor bertan durango. Bai, hortxe onduan. Increíble. Merke. Esango nuke izena, baina eskezakigu. Ez. Ez dugu ingo promozio, porque ezakigu. Bai. Eta denbora ona, intzauen. Beti den da beuri, Super txarra. Eta hotza, eta... Bai. Gaina ni jure nintzen boltsa bat egin, Erosi zinuten zeo zer. 2 liburu erosi nituen nik. Zein? Bat da eguzki printzak behikietan. Mola bat, en plan novela emakon batzuna. Eta gero bestia ensaio bat. Nik erosin nuen Angela Davisen liburu bat, kartzela buruz uste, estatu batutako kartzela. Ah, bitu. Guai. Bai. Eta hori. Guai. Eta gero... Eta bai. hemen gauz. Eta hemen gaude. Eta Ta oraindik ez postutzen da urteko honena iritsi. Ez. Eta horreko da, urrengo asteetan. Esketza baina Gauzatxoak. preparatuak. Elkarrizketak. Venga, nik ere jarri. Barre algarak. Porque Es que oso importante da. inkomoda, porque... Zer pasetan da. Sudurra mina bat eitela. Hartu bestea. Claro. Non itxiot. Hemen, Hemen, baina bueno. Ah, hau. Bai, zogantzita. Ui. Hori da. llamando los renos. Ah, vale, ui, barkatu. Nola ja, Kanpai- karrilloiak. Karrillo, ez karri. ¿Qué? Onda bajatan da. Hori da, karrilloan. Bai. Klin. Kuartos. Tenten. Bat. Zein zango zenukete dela zuen urteko momenturik guztekona? Ja ez zuria pertsonala. Uda. Ez, pertsonala ez. Baina ez zer esan. Ez plan? dakit, goatzetu ez zeroitola pasa dela munduan. Munduan gerra asko. Bai. Valencia. Hostia, Valentziakoa. Trump. Pena. Madre mía. zean Israel? urtea. Israel. Bueno, Fasismoa? fasismoan artean sartuko dugu itzi harritu nion pregoia, aste nagusian. Oso. To. Osona. Nik hori nabarmenduko nuke. Bai. Donosti no kemon zauen. Ez Alkateak. Dono kemoten dau. ez dakit. Ez dau? Pregoilaria eta Bai, txupinera. Osea, egite dute kainoika gotatzute. Eta urten bota zuten beraberako eskubaloiko. Bai, esko baloia. Hori da, bai. Zer irabazi zuten... Hombre, hainbeste Irabazi bera zuten. gora eta bera gaurkotasun azterketetan. Beti Egia da. irabazten zauela. Egia da. Nada, pues egia esan. Eta hori.
Joko zen libre. esango zenuke ez, venga, egiten dugu, zen esango bai. zenukete dala, esan bar dezute, pelikula bat, liburu bat, edo beste zerbait ola, eta pertsonaia bat. Ni pertsonalki urte ontako... Bai, pertsonaia bat eta Rap, zerbait okay. Rap. kulturala. Okay. Spotify ikusi duzue. Bai, Bai. Nor da zuon... Nik asmatu nune. Nik esan nun hemen eta hori ata zen. Nik esan nun nakar eta lehenengoan nakar ata zen. Bai. nik Zuk? ez dut esango lotxa ematen dit. Nor? Uste zen Ez que nago gustora. Sabrina Carpenter. Esa, por favor, Dios me libre. Nor? Ez, gero. Vale. Off the record. Uste zen duten baino minutu gehiago gutxi egin dituzue. Es que nik ez dekot. Bueno, claro, zu. Piratatuta. Dekot Amazon Music. Ta hori Kapau ez duzu doztiela berriro gaur. Kapau doztie. Eta orain gozu Zer magarren salto. kuenta? Ni Ba, malazu? oin ez dakit nora joan. Edo... SoundCloud. Gratis da? Bai, baina nutzea dazka. Ez que horretarako galtanaz Julen, Spotify. rindete. Ordaindu Ez dut ordaintuko. Gurotin lagunekaz. Lo de Osea, familiar edo hori. Eta Ah. dire, well, hilean 3 euro. Nahi dezuin? Zugaz. Ez, nire Behar biziko dire- nahi. Behar dire 6 pertsona, ez? Zuk Zuk iten dozu? ni bakarrik. 6 euro ordaintzen dozuz? Julene, ez esan, Zuke bai? Daukazu Estudiante. estudiante. Ez da 6 sei. euro. 5 euro dira. Bos lauro gaita meretzi. Bai. Bai. Ez dut ordainduten 6 euro musika entzuteko. Musika Bueno. ezin barko zala gratis. apoiatu pixkat artista, no, Julene? Orain Ez. ekin nahiko nuke remarke bat, mierda hauek Julenek erosi ditu, bale? Osea, jantzita dazkagun mierda hauek. Mierda honek! Ez, Te ez, vas a ez. cagar kendu etxe bertan. Ez ditu Kendu. kenduko. Ez da kenduko. Venga, rap. Venga, Zer esan zenukete? pertsona bat, gero album bat, edo pelikula bat, edo serie bat. A ber, nik uste, mira, pelikulekin. Hmm. Ez da urtengoa. Baina nik aurten ikusi nun Bizkar Soro pelikula, Ai, Ah. ikusi mardezue. Bai. Ikusi zazue. Porque ituzen alucinante. Uste dagoela primeranen. Bai. Ikusi honek. Oindala bi aste ikusi du Wicked, ez ikusi. Ez dut ikusi. nik ere ez. Baina, basu... Bai, no? Itxura guztia. Ez que nien ez inoz musikalena izan, 2 ordu eta 40 minutu. Kantetan. genia. Kantetan. Hombre, claro, tia musikal. Oie, Eta jendeak oie, abesten gauza bat da dialogo bat itea eta gero kantau. Ez. Hola, como estás, eta ja kantetan. Kriston... Esaldi Baina bat da. jendeak zinan abestezun. Se abestu, ez? Pues Bueno, abestu barkatu jendea dijoa, Bai. abestia jakinda. Bai. Erderaz. Ez que haya malo de en inglés. popular edo hori gero entzun hauela, ez que erderaz. Jarri. Soy popular. Ez dakit. zer. Bai, popular. You're gonna be popular. Bai, hori, Ui. hori zan. Ni idea. Bueno, A la ver, gente está fumada. Ze pelikula esango zenukete. Ez que Nik ez ikusi dakit nun azkene romantikoak dela oso polita. Mire Bai. gaztaina gana. Ondo? Bai, da pixka triste, baina bueno, gomendatzei zuet ikustea. Mira. Bai. Eta, Zazuk? Ez dakit. Serie? Serie... Nago azkenean dira ez zer Ja. ikusten serie. ja. Hasi nintzen Outer Banks. Ni bai, utzi nun. Lehenengoa eta lehenengo kapitulua eta listo. Nik utzi nun. La Palma, atara da hori lango astean. Zein? La Palma. La Palma. Zein da hori? Dau grabaute Palman, Kanarietan, baina da noruego batzuna edo, en plan, sin más, tsunami bat dauela. Ah, Bueno, da guai. Ja. Laburretire da miniserie die, lau kapitulo edo, nahiko guai. Liburua, El descontento irakurri. badakit Bastante zein den. jaja. Bai. Bai, Da urdina portada? bai. Tipa Hola, neska bat horrela. Bai. Badakit den. Bai. Zerrena da? Neska bat horrela itu una marketing... Bueno, isildu, Bai, porque ez dut irakurri. publizitatean, Bai, no? Vale. lan, eta da nahiko baga. Eta Gracioso, eskentzen du gracioso, osea... bai, komedia. nahiko guai. Eta bere desgraziak eta... Nik esango nuke Los Optimistas. Eta gitu idazlea, entxe bertan. Da bastante totxo, baina dituzian oso guai. Hola, kuadrille bat, 80 markadan homosexuala dira eta aida, sida dago. Denak dira homosexualak. Uste baietz. Mm. O bueno, ia denak. Tortun ikustez pixka bat. Itza sin, seria. Itza, Sin. Eta gite, Ni idea. beraz. Da gai berdina.
talde bat, gehiadia eta dago IESa hortikan. Da on tristena, Bai. Osea, preparatu klines batzuk, porque... Barduan ez dut ikusiko. Bai, ikusi, da superpolita. Netflixen? Ez. Bakizu ikusi una telegrametikan. Todo Bai, pirata. Ez da gina lortu baina ikusi behar dezu lortzen maiz. Uste da HBO dagoela, Maxen dagoela. Ez dekot. Ikusi zen nunten La Zona de Interés, pelikula. Zein? Ez dala familia bat bizizala Auschwitzeko Bai. kanpo ondoan, ostia, gogorra. Impactante, Bai, nire asako gustatu zitzaiten. Zebe ikustu zuz gauzikain dramatikoak. Gero komedia... Dakizu nuko nintzela familian, laua batea. Bai. Ikusi ez nuen naiz, baina arpaia. Bueno, hau ikusingo du nire ezpak. Zer gomendatze guztu, de komedia, machos alfa. Bai, pena merezi du. Gracioso da, Oso, ona, ez da ikusite. Ostras, ikusi. Ikusi. Gracioso da, bai. Ikusinen bai, Padre no hay más que uno, 4. Soremos garran aterako dute. Bai? Bai. Etorri nintzen Bartzelonatik ona ikusten hori. Buf, qué horror. Denbora guztien ikusten zemek egiten Ikusi datan. dazue Como cazar un monstruo? Ez. Amazon Primen. Ona, Hori zen alucinante dokumentari. Vale, bai, Tamayona. Bai. Hostia, hori da superona. Ostia, Bai, eta... ondo inde. Zein. Bai, el caso asunta, nei horrek utzi zitzen. Ez hori impactatu zizun, Bai. Ez que gonintzan urrengo gunetan, bakarrikan pixua. Ta gure goian bizi da ume txiki bat dagoela negarrez egunero. Eta nila pentsatzen... Ostia, pues pentsatzen un... Sin más, agertuko zala... Pues basura poltsa bat agertuko zala portalean. Ikusi una asunta, eta zela dagoela, superrondo. Osa, Dago superrondo, itendu superrondo. Ostia, bildurra maten du. Bai, oso ona, oso ona. Alfonso. Bueno, ez hasi, porque horrekin amesten du. Bai. Orain ja ez... Bueno, etorri zitzaiten dula hilabete, baina jara pasadet, Uf. osa. Que fuerte. Eta dokumentala ikusi zinuten, erreala. Bai, Hasi bai. nintzen, Bai. baina utzi Ez nun. nik ez. ba, ondo dago. Nena izan oso, inoiz oso true crime. Ikusi zinuten Melan de Cena. Ez, Barkatu baino ez. Ez etxearte. bai, Bueno, Ondo gau zitzaigun honetan genuen, dena. bai. Bai, Bai. lehenengo kapituloan. Ikusi Bai, zinuten. ez. Ah, vale. Bai. Eta hori, eta pertsonaia bat, En serie batekoa edo ez, erreala? en plan, eukiduna relevantzia. Nik esan behar dut Charlie XX. Brad Dela- Summer, Brad eukidezu. Summer. Nor da Charlie? Charlie, pues Charlie Bai. da... Charlie, are you here? Bueno, ez así, Norbait agertuko zaigu. Bat ola morena, abeslaria. Bai, da Estatu abeslari batu bat. barra? Da, estatu batu barra? Ez da Essexekoa, Inglaterrakoa. Ah. Osa, da bastante en plan gehi ikon. Eta aurten atera du album bat, indala Ziko oso ziura, oso berde famatua. fosforito. Bai, Brad edo hori. Ah, ba, Ah, pues hori. Bai, baina ikusi dot vale. TikToken edo, Ba, sin baina ez más. dakit nordan. Eta grazia daiteitze, jendeak en plan kritikatzen du asko ez, Taylor Swift ateatzi dielako kriston diru pila bere fanei, baina Charlie XCXek indu berdina, osa, atera ditu, Etxonata, tipo, Braten arira remix bezala. atera du remixana, Brad gehi beste abesti batzuk, eta beste album bate bai, osa, kriston diru pila atea diela fanei. Baina ona dia bestiak, zu esan Bai, oso, Gustatu zaizu. bai, daka bat Bebetrixekin, que bueno, Bebetrix, cuestionable. Nik Baina entzun- ona, Bueno, ez, no estoy puesta. Zer esan nahi du, Brad? niñata, ui, Bai. ume moko, Ah, ez dut txokin. ui. You are a brat? Eta... Usually. Niretzako personaje... A ber, pentsa tingo dut. Esan zu baldin badakazu. Ez dakot. Pertsona reala. Dakit. Ba, Bai. pertsona, ja... Ja, ez dakit norra dizin... Giselle Pelicot. Ah, bai, izan Nor da daiteke. Kasua, frantziakoa, hausatu zula senarrak eta... Ah, bai. gizonena. Mhm. Onda polemika bain, porque Timesek atea du persona del año. Eta jarri portan Donald Trump. Esan ez hori dela persona del año. Eta jende esan dio, ez dakazulo baten lotxegan. Que bai, Elon Musk. Eukidu Oso Donald korra. Trumpek pila bat, hori ez dutukatuko, baina, pues igual ez ez dela bere momentua, no? Ados na. Uno ondino ez da, urtarrian da, ez? Bai, Baina eukidu un buma. urtarria. Ja. Hostia, Ba, tiro hurrengo. intziotela, Eh? Tiro Egia. intzioten. Udaran Egia. pistolak intzioten. Belarrian. Bueno, Horre esan une, irabaziko zula. Bai.
Revisora bai. Hombre, biktima. Bai. Eta bestea dauela atxosar bat emoduen jausten eskina guztietatik, ba, ia. Bai. Eta hori zinde rapa. Bai, Beste da gauza bat, kontatzeko. Zer. Ez beste rap, top. Zer buruz. Ez dakit. Euskal Herriko zerbait. Ostia, utzi dula... Txilmafiak utzi du, Bai. eta egun berdinan... Bueno, egun berdinan ezakit, baino gatibuke bai esan zula agur-agur. Bai. Hori izan Bai, zen, bai. polemika. Bai. Eskin ez dugatzen urte hasieran ze pasatzen egia zen. Osa, gertatu zen, Itziarritu inona kantelatu zutela biba. Eta, ezagit, hor momentu hortan izan zen, baina hori, kaza de brujas esatula berak. Arrazoiak inen. Eta hori, eta kantelatu zizkioten Iberiak intzekan publizidadea, Egia, BMW-rekin egia. konzesionario batek intzekan publizidadea. Ez Itziari dakit zuen da zen... kantzelatu jote gaixoa. Gaixua, osa, utzi zazu epakean. Asko. Bai, ez, gehiago. gaixoa. Bai, bueno, antxatera zan abuztuan, Egintzen superrondo. Egintzen Bai. zabarrando. Bai. Moder. Aurrera. Zenbat, 8 minutu, Lepoan hola, hartu eta segi aurrera. Hogeita 8 minutu. Ez, 8 minutu gintzula bere diskursoak. Ah, bale. Zuzinen behan. Bai. Mira, egia da. ze ondo. Txalokatzen. Izan behar du bezala. Hori da. Eta ja, hau izan da dena. Bai, Nik eh? uste bai, Ipini komentarioetan zuen rapa, Hori da. Zuen top momentuak enda ezuna, zure top liburua, zure top pelikula, top... musika, artistak, Bai, eta ja, ez? nik uste Hori da. nahikoa. Bai. Hori da. Atentos urrengo estera. Adi, adi. Poco se habla David Bisbalen diskoa. Atera du. Ah, burrito Claro, sabanero Gabone, da. bai. Claro. Eta los Horrela peces da. en el río. Oste nik horitzen zuen. Es. Bakarrik, burrito Pero sabanero. mira cómo beben los peces Hostia, en orain el esan río. duzula David Bisbal, ikusi ez nuen nola erori zan Laura Pausini. Ez. Kontzertu baten, bueno... Laura una Pausini crema. eta Mario Bakerizo. Buah, brutal, brutal. Bai, Bai. David Bisbale hau txizizkezkeun galtzak duela aste batzuk kontzertu batean. Galtzak. Ez ez ikusi? bai. Leku batetik justu etzela egokiena. Ah, Buleria, hola, buleria. zabalduta. Ah. Bai. Buleria izan zen. Ez ez. Hombre, es que Baina orango buleria, frakain apretauek, ba, txiko. Ta listo, ya Ta está. listo, Nik bai. uste nahikoa. Ipini behan, gauza. Urrengo astean gehiago. Ah, eta... Ez, eta hori urrongo astan gehiago, baina gogoratu, orain daukagu Instagram, daukagu Ixa, Eta... daukagu Ui, barkatu, YouTube. Daukagu YouTube! Clean, aktibatu kampanita, Suskribatu, hemen behan. Ah, beti nahi izan dut hori esan. eta urrengora arte, Bai, gaude, ala. notizia asko zago horrekin. Jo, Agur! Gaur, gurian, Jode, txori bat. oinen estiloa naska. Contagious.